Bale, lagunok, otontxe, barne prezioa estatua do BPH ikusiko dugu ariketa bardinen, bale? Ikusiko dugu, sistema honegaz, ikusiko gulengo tamen, sistema honegaz, almazenien deko guzen gauzaenak eukiko gara beti prezio bakar bat, ez diegongo lote diferentia prezio ezberdinakin, enbierko dugu atazbestekoa kalkulatu, beraz, sarreren blokia izango pizka gatxagoa bestien baino, baina irteerak izango da askoz beharrezagoa bestien baino. Eta ikusiko dugu zelan, operazio horren bukaeran almazenen dekogun produktuen balioa diferenti izango da sistema honegaz. Hasiko naz, pin pam pun, bokata atun, eta hasiko gara otzaiak batian, dako hasierako izakin batzuk. Beraz, jarrikot, hasierako izakinak lenguan bezala. Bale, ez dauz arrerarik, ez da berosketarik, ez da irteera bat, ez dauz almentarik. Kasuntan da, hasieran dekogun argazkia almazenien, beraz, bakarrik blokontan apuntatukot, izakinenetan. Bale, eta deko da hemen, 5 unidade, 750 eurotan, beraz 5 laptop 750 eurotan deko guz, 3,750 euro ordenagailuan. Ok, venga. Zarratzen dut. Urrengo berazioan 1000. Otsaiak 10, bale. Hemen dekot, erosketa bat. Gogoratu, erosketa bat, almazeneko langile bat entzako dela, sarrera bat. Beraz, kontzeptua, sarrera. Ok, zema hartu diez. 750 euro sartu diez, bai. Kasu honetan, 350 eurotan. Vale. Guztira balioa da. Bale, kalkulatu dugun bezala. Kasu honetan, bost, zazpi, eta 500. Vale. Baina, hemen berduguna da media bat. Vale, alde bat etideko guz. Vale, sartu dau, beraz, ontsen BPH, justo, barra honek zergo goitzen duztia, baina, enbierko dut, hemen berduguna da bataz besteko bat. Vale, BPH izango da hemen. Vale, goguz, lehendik, 5 unidade, bider, 750, bai? Gehi, oin sartu diezen, 750 unidadeak, bider, 7,0. Totala, doko zenbe kalkuleta, aldoz bin, directamente hau gehi hau inda, baina, berez, bataz besteko handeatoren ikusteko holan jarriko dugu. Bale, hau da balioa, bai, baina inbierduguna balio hori zati kantidadiak. Neseko 500, eta bendako 750 berri, beraz guztira 1250. Bale, hau itxen badozue, hemen gotzu BPH-en emaitza, bale? Kasuntan, dakigu dela, abaren ikin godot, tingo dut, zatik inmodu jarrikot, zabaltzen do parentesia, 500, bider, 750, lote bat, gehi, bigarren lotie sartu duena barrixe, 750, bider, 7,0. Izten do parentesia, eta azpixen, jartzen dut, 500, biderrez, bakatu, 500, gehi, 750. Plast, eta maten duztate media, bai, 7,6 euro izango gala almazenien dekodan produktu bakotxaren presizoa. Oda, danak, biloteak batu eta den media zen baliza hori? Hauri. Bien, orduen, natorona, eta hemen dekot, bai, 500, gezazpion hartamar dekot, 1,200 euro, oza, 1,200 laptop edo unidade, prezio, bataz besteko prezio estatu horretan, 7,6 euroko prezizu horretan, bale? Eta hori itxen badot, bider, 0,5, gozta daukotela guztira 950 euroko balioa doko merkantziak nire almazenien. Izakinen balioa hori, totala. Bale, hemen ikustu prezizio bakar bat dau eta lote bakar bat beti. Bale?
Bezineko bakotxak bere lotia, bere prezizukin, hemen ez, hemen media bat inbiar dugu beti. Vale, urrengo operazioa da. Vale. Eta hemen, otzaiaren 15an, dekogu salmenta bat, ezta? 1000 unidadekoa, vale. Kontzeptua salmenta guretako da, irteera. Vale, irteera blokeator, eta 1000 unidade atako ditut. Ze presioetan ez duzipatzen, ez dut jarriko, estatutan bai, kasuntan ez, eta oindan más fácil que cagar a pulso. Ya está, euket 1000 presioetan. 1000 kendu dutez, beraz, geratuko datez, 250 lehengo presio medio hortan, bai, eta ditzen duzu kalkulua, eta jazta. Hemen zaizi pentsatzen zeintzuk urtetan diren hau lehenko honek zeintzu dizarrabak ez hemen dakogu presio medio bat denotzako, beraz nos da igual nortu dien zarraba, nortu dien barrizauak, vale? Eta guztirakogu eunda laerogo eta mar mila eta 500 euroko balioa daukien izakin batzuk gure almazenean. Pirin, venga, urrengora. Plas, urrengo operazioa. Otsaiak 19. Erosketa bat. 800 unidadekua, 8-7 presioan. Beraz, hau almazenentzako langi horrentzako da, sarrera bat. Sarrera. Vale. Untxe. Zema sartu diez, esan dugu. 8 sartu ditugu. 8-7 presio bategaz. Totala. 8 bide, 8-7 mila. Horreko hariketan kalkulatu duzu, horrek kalkulua galditzu zu, aprobetxatu hemen, Bale, eta oin BPH inbier dugu. Median inbier dugu. BPH berdin digingo dut hemen. Bale, alde batetik dekot. 8 barizek, 8-7 euroko posizioen. Gehi. Sarrak zila. 2-5, bia, 7-6, zati, bai, 800, berrenda, 50. Eta honek emango duzka BPH bat, kalkulatuko dut, jarriko zateki forman, parentesi bat, 800, bide, 8-7, zarratzen dut, gehi, parentesi berri bat, 250 gehi, 7-6, beran ator, eta 800 gehi, 250. Plast. Vale. 6-7, 6 iru-0, 6 iru jarrikot. Hemen, ondo itxeko lan, da ez itxeko bakotxak azugola, ingo ditzugu beti, 3 dezimalekin asko jota, bale? Beti bero, 2 dezimalekin hori ditut, 2 dezimalekin eta borobilduaz, bale? Hemen, 3garnean motun duzkun baloria, batetik eta bosterako badan geratuko da talkual, eta 5 baino gehiago da, 6-7 beratzi, pues, igokotzagu bat hemen, bale? 2 dezimal beti borobilduta. Olengo dugulan, eta erogitzen badugulan, denen mungo eusko emaitza bartinak, bale? Beraz, hemen, 2 dezimale jazingot, 6-6 iru. Ok, badekot BPH hori, eta ontxe almazenien zenbat unidad dekotez? Pues, lehenko horren darotan barrak gehi 800 barrize, guztira dekot, hemen dekoten reflejauta, guztira dekot 1000 eta berrogeita mar unidade, 6-6 iruko presizuen, eta 6-6 iru bider. 1500 da, berrogeita mar, plus, pues dego guztira, 700 da, 1000, eta 11,5 euroko balio daukien izakin batzuk nire almazenian. Eta azkenik, zarratzen dut hau, eta azken operazioa da, 0,28, kasuntan salmenta bat guretako irteera bat, bai?
apuntatuko dirteran blokien eta hemen urteten diez 975 unidade. Kalkulatzeko errex, bai, dekotez honek urten behar diez honek, beraz, 75. Geratuko jatez, 667,63ko prezizuen, eta 667,63 dela prezizue bider kantitate 75, emongo dozku almazenen deko guzela 50.000 eta 72,25 euroko balioa dekozen izakin batzuk. Hori litzateke bepatzen emaitza, baina kalkulatzen badugu, konparatzen badugu barkatu FIFOrekin, dira 75.000, segunda piku, ikusten duzu eraik eta berdinekin da, baina sistema diferentek erabilita emaitzak, bai, oso diferentea izela, bai? Almazenatuko gauzen balioa asko aldatzen da, segun eta sistema erabiltzen dugu. Bueno, hori zen da guztia, lagunok, espero lagungar izatia, así que, lanera, hala, asko gutzu eta agur. You got a heart so big